kontzertua, sorionak estropada handia eta errenta polita lortu duzue. Egia da, lehenengo luzean ikusirik jete nahiko urduri jarri gaituz, ezta, bueno, eta batez ere lehenengo txandakoek aixete ematen zuen abutxoek itxio zegoela, ezta? Baina, bueno, buelta itzela, buelta ikargarri izan dela, eta, bueno, ja puntati barruantza, beste segundo pare bat irabazi, bai, 5 segundo oso polilla. Jakin izan duzue joaterakoan Castrok errenta hartu duenean sufritzen eta gero buelta bikaina. Bueno, ematen zuen hemen nordeste abutxo bat zegoela, eta, bueno, lehenengo txandan bere ikusi da ondarribi, lehenengo kaleti bere oso ondo joan dela batez ere lehenengo luzean, ezta? Buelta ematen zuen igual, agian gurea hobe zela, bai ikusi lehenengo txandak horrela izan da. Oso ondo, ez dago dena erabakita, baina errenta polita duzue. Bai, 5 segundo aurretik hobe, atxe baino, edarto. Ea ba, ze gertatzen den, gozatu gaurkoa. Asier Zurinaga, Kaikuko patroia da gurekin, zorionak Asier. Eskerrik asko. Muy buena regata, aguantándola el primer largo, había que aguantar de alguna manera a Castro y luego rompiendo. Sí, bueno, yo creo que hemos pagado la novatada primer largo, ¿no? Ha habido excesivos nervios en la banda a favor, se han quedado, entre comillas, enseguida sin rival por su banda y la cabra tira al monte y venga a mirar y yo creo que no hemos rendido lo que debíamos. O sea que todavía hay margen. Joder, yo creo que siempre hay margen, ¿no? Hay que ser optimistas. Es que, cago en, es una cuadrilla fenomenal, ¿no? Tienen un hambre que madre mía, podrían estar remando, volver a hacer la regata, ¿no? Hay que aprender de los errores, corregir lo que hayamos podido hacer mal. La Ciagua creo que ha sido un poco de desastre, me apunto una también, pero joder, sacar 5 segundos es oro, ¿no? Es oro. No serán suficientes, habrá que luchar duro el próximo domingo, pero siempre es mejor partir con esos 5 segundos de ventaja. Yo creo que nos hemos terminado de quitar esa, si quedaba alguna duda, es la primera vez que en igualdad de condiciones nos hemos batido con Castro y bueno, pues hemos podido otra vez con ellos, ¿no? Es increíble cómo rendís, ¿eh? Tenéis las regatas seleccionadas, los campeonatos, incluso a Sebastián, y no falléis ninguna. Bueno, al final ha sido las circunstancias las que nos han obligado a ello, ¿no? Nosotros donde podemos remamos con el equipo que podemos y ya ha cuadrado así, jo, pues estupendo, una maravilla, ¿no? Sorionak, y a disfrutar pues el domingo que viene, ahora a concentrarse. Eskerrik asko, y bueno, yo creo que hoy sí que tengo que saludar a la familia que lleva muchos chascos conmigo y sorionak para ellos. Bagoaz itxasaldera, Jose Luis Kortarekin dugu eta Juan Alegorburu aurrera. Bai, inoiz baino urduriago dago gainera gizona, ez dakit, ala alda. Bai, bueno, pixkat, lehen baino boto xo, no, pixkat, Lehen oigari Espainiak eseko zokoin da, eta barruna bokadioak iztonakin, jangabe. Zuk ondo dakizu hau zer den, 5 segundo ez dira nahikoak, edo ez dira, hainbeste ere nahikoak igandean jakingo dugu, baina beti da hobea 5 segundu gin izate aurretik. Bai, zure zure oiko gorde itxian gordetala utzi, eta gero lau atzeti bali magea, segundo bakure alder, no? Ikriston estropa indu uste, eta atzetikan, lau segundo atzetikan bueltatu, eta ni pindurra nun Castro egiten dugu mukoerakin, baina Kriston estropa indago, ez dago gehiago eskatzek. Gure tripulazioak ez dugu gehiago hori, eta iutzete Kriston estropa indula, eta bai Castrok, bai San Pedrok azpenina pixkate zein du, baina uste Kriston estropa ikusi dugula. Guk ez dugu zarrik uste guretatik, hortxe beti atzetiko astilla, triste, eta gero harrapatzen, da aurra jarri ganen, ja pixkate urruntxe mintxat arranza buelta ematen, gauni. Psikologikoki oso gogorra zuentzak gaurko estropada, ez da? Horre utzi beharra zegoen burua galdu ez, gero jakini behar bada barrura aukera izango zenutela eta bai izan ere. Bai, honek, tripulazio honek gauz bat onda intzuna Espainiko txapelketan, atzetik ibili izan da, azkeneko momentun kapaz izan zian. Eta hori, bai, tripulazio gona da hona egiten da, baina batzuk esaten dira atxe arbitutako nervioso jarri eta atzero itzen dienak, baina Kriston tripulazio da, Kriston suerti esan dut, mutila beke batetik bestetik, ez da nuke 7 mutil kontxan korritutzunak, eta bai usterdan, den gaur deun bikonen egitea, ez dakik bandera biraziko duten, baina inontzako balima da, oientzako 7 behin kontxako horretu zuen egientzako zengo da. 20 urte badira, Kaikuk ez duela hemen irabazi zu barruan zinen orduan, zuk 15. agertu duzu, galdutako asko mendituzu, baina bai irabazitakoak ere. Baina honi suertio dakatzen, beti ekipona kontatzen nahi, honekin konfiantza dake, bai direktibanekin kontatzen dunak etako mutilak, azkenean familia egiten dut, buia asko atatzen dugula eta gauza asko zaten du, baina azkenean, ni baino beto kontu egiten diote, boronka botatzen diot, baina ordua launtzoko momentuan, nik esaten diote eskola bat akuten, ikastola bat akuten izenen, zen egiten dioten erretik gehiena, tamak! Eta gero maixuak, horiek gehiena launduko izute, herritek egitezunak egin ezibili, herritek egitezunak ditu eta ateratzeko klaseatikan, ikastolatik egiten, zen launduko izute gehiena eta gehiena herritan egiten dunak, amak eta zeak, eta azkenen hori da, baina ondo kontu egiten da, ez beti zail da, gauza ondo egiten, baina Kriston suertia dakat, eta bi zardazkat, goien dakat eta beste itxen dakat, margari marekatzen gaitu, eta nik esaneke
ez da gehiago eskatzerik mundutan. Zerbaitengatik zabiltzan tokietan zorionak eta tira, gozatu? Hori da aldeun arte, pixka mitzate gure aldego do, eta hori importante, ez da guza pasako dan, baina zorionak danak, eta hemen etorri danak, etorri iztianak kontxat jokatza etorri danak ide, segitzeko hau kristona dela, ez dela estropa bakarrikan hau bestekoz bada. Guandikan bizarrak basturdia dela, juntan jartzen zaizu, ja okertu dazkau dezente, baino tente jartzen dira, eta zori garrelia da, zorionak kontxa intentatu du guztientzago. Kai aldera guaz orain, Xabier Andueza, antxe dugu protagonistekin eta aurrera. Hala, da hemen da gurekin Iker Zabala, Urdaibaiko entrenatzaile eta arraunlaria. Iker, ez dakit, ze balorazio egiten duzu, 19 eta 40, hirugarren zuen txandan, gero hori pixkat atzetik utzi duzue, nola zabete? Bueno, nik ikusi dutena barroti kanporazko Lucien oso ondo jungarala, momentu batzutan aurre intzungara, baina gero bueltako Lucie ez du egin nahiko ondo, uda guztiko karentzizek urten diez, da mutiek topera urten diez, da nik gudotena tripulazio guztiz zorionak emoi, baita herriko gentiri ona etorri dizena zorion dut, eta nahi dotzate rizeri izan tranquilo goteko, ze gutako guztiz emon dugule, eta datorren asterako ilusio handiz etorriko gara konsolazioako tanda irabasi nahian, da hemen ez da besterik. Zuen txandan Hondarribia eta Pedreñatik gertuago egotea espero zen duen, agian txanda irabaztea ere bai? Bai, gurazmu izan da txanda irabaztea, uda guztien ikusi da Hondarrabiko tripulazio eta baita Pedreñako traineru oso ondo dabiltzela, baina eskema guztiek apurtu doztez urrengoko tandako Kaikuk eta bai Castro izugarrizko denpora markada hoie, ondan gualdizera eta markatik oso gertu bili diez, nik azte guztien esan duten bezala eskauz banderako pelean ibiltzeko moduen eta guren baian nik uste duten mondo gule, eta aia datorren hastien hor pelean sartzen bagaran tanda irabazteko, no? Kaiku lehenengo, 5 segundura Castro, 10 San Pedro, lehia hori nola ikusten duzu? Ikusi ganez, Kaiku oso politxo dabil, bai barrurasko luzetan beran maila oso nada, eta nik apostu bat egiteko nahi dute bai korta lagune dalakon, da nik uste Kaiku referente bat izango dela. Gure trainuren fijatu bihar gara eta gure nahia da hori, txanda irabazi eta ia zer pasaten da duten hastien. Eskerrik asko. Hala, hemen da gurekin Iñaki Errasti, pozik pentsatzen lehenengo zorionak, egindako estropadagatik, lehenengo urratxa eman dezute, 5 segundu Castrori. Bai, egia, oso gustoa gaude, baina, 5 segundu ez da bentaja ondilare, baina, beti alde ukitzi hau bi izatea, eta, urrengo igandiako zai omiarko dugu. Horentxe esaten zuen Jon Sanzamendi gure komentaristak, burua galdu gabe joan zetela, naiz eta hasieran Castroren atzetik, hotz mantendu zate, gero bueltan erakustaldia emateko. Bai, egia da, konfiantza handu jakin gaude, Kampeonato Espainian de estropa guzti atzetik itia tokatu txaigun, baina badakigu ez gure lan egin behar deula bestiai behidatu gabe, eta egia esan alde hortatik oso ondo gaude, burua oso fresko, eta egia da, Castro nahiz eta pixka daurri hartu duen kanpoaka, ziaboga nahiko nahi indeu, eta ja hasi geha raunian datxukun burui galdu be, eta azkenian lortu dugu aurri hartzia. Datorren igandeari begira, 5 segundura Castro, 10 San Pedro eta 15 Hondarribia, hori da orezko txanda. Ez dira gehiagizko aldeak 5 segundu, baina beti alde ukitziare? Bai, guendikan ez da bat erabakita ez, lehen hori ikusi ja buelta hondik, eta 5 segundure, ez da bentaja ondila, baina beti alde ukitzia asko ez da beto ez, da esan duzun bezala erabaki gabe dago, baina mintzat bentaja pixkat hartu deu, eta urrengo hastian de estropa hon batite deun. Iñaki, eta bukatzeko hemen, urte asko pasa dira Kaikuko zalerik ikusi gabe, begira nola dagoen, aldapa, rampa hau, kai inguru hau, zalez josita ze ilusioa piztu dezuten, Bai, egia da ez, azkenian jendiare resultauak ekartzeko ez da, zorionen resultauak aiatzen nahi dira, eta berriz sexta aldian da Bizkaia aldian, estropaetako grina, jendia bintzat etorria, eta oso gustoa ez, da urrengo igandian de berde asko ikuste du. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko.